Gaur aitzindariak izan nahi ditugu hizpide hemen, emakume aitzindariak zehatz esate aldera, 3 esparru, 3 emakume eta 3 erreferente euren ekarpenengatik eta eurek egindako lanagatik eta transmititzen duten indarragatik, gaur hemen gurean izango ditugu gure. Lan asko ari zarete horre egiten, Marisa, emakumeen eskubideen aldeko aktivista eta borrokalari sutsua zaitugu. Galdera potolo bat, nola ikusten duzu gaur egun emakumearen figura? Nik ikusten dut aurrera goazela. Nik uste dut batez ere emakume gazteak indartsu datozala. Eta emakume zaharrok ere ez gara oraindik erretiratu. Orduan hor sortzen da malako ez dakit belaunaldi arteko giro osasuntsu esango nuke. Eta aurrera goaz, hala ere bidea oraindik oso luzea da eta lan handia daukagu egiteko. Marisa, eta horretan diguzu bideoan ez da, entzun dugunez, asko ikasten duzula, Wikipedian esate baterako idazten duzunean, referente asko topatu dituzu ustekabean? Ustekabean, aurkitzen dira eta ezagutzen ez ditugunak, edo ezagutzen enituenak, ez da? Eta, horra aipatzen izan dugu 5.555, baina hori da Durangokok egin dugun ekarpena, zan nahi dute, guztira Wikipedian bestera asko gehiago daude, asko emakume gehiago daude. Wiki emakumeok proiektuan ere horre anonimotasun hori atzen geratu edin lanean ari zarete. Pentsa, etorri zinenean, horari zarete emakumeen referentziak eta jakintza ezagutza zabaltzen, ez da? Etorri zinenean 5.500 inguruan zegoen, gaur egun 6.500-etik gora dira. Hilatzen ari zarete. 6.600 egin ditugu Durangon, Durangarro. Eta guztira badaude 20.000-tik gora, 20.400 izango dira momentu honetan, gutxi gora. Goizeko kopurua arratsalderako aldatu egiten da. Ez da, ni hemenagoen bitartean, seguru nire wikilere lagunak egongo dira. 6.600 ez dira, 6.600 da gehiago dira. Bakoitzari berea. Bakoitzari berea, baina gaur goizean 6.622 genezkan Durangoko. Eta Euskal Herri mailan, Euskan 20.400. Orduan, orain gehiago izango dira, eta parka esatela entzuten. Baina, bai. Eta, Marisa, gauza jakina da, feminismotik herriari zer dan eskaintzen diozuena, baina zuk ikasteaz gain, zer da lan honek zuri aportatzen dizuna? Aportatzen dit, ikasteaz gain, aportatzen dit aktibo gotea, talde lanean aritzea. Ni talde lanean aritzea atsegin dut, eta kasurako Durangon badaukagu taldean egiten dugu. Ostiralero batzen gara, eta hor gure zalantzak edo gure proposamenak edo. Eta horrez gain, esan duen bezala, hau inork agintzen ez didalako egiten dut, gustara egiten dut, eta, hori talde lanaren atsegina, eta gero, biziposa ematen dit, ez? Pentsatzen du, aletxo hori jartzean zerbait egiten dudalakoa izaten dut barruan, ez? Gure hurrengo laguna, bertsogintzatik ezagutzen dugu askok, bertan herrigintza egiteko bere modua horretatik abiatu zuelako, horrela ulertzen zuelako, eta Euskal Herriko bertsolari txapelketan parte hartu zuen lehenbiziko emakumea izan zen. Kristina Mardaraz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Zuk erreferente hitza entzuten duzunean, zer sentitzen duzu? Poza ematen dit. Ez nuen espero erreferente izatea eta hori konstatatzeak poza ematen dit. Zan nahi du norbaitek atzetik lana egin duela, edo bidea egin duela, edo bidea egiteko gogoa duela, eta ni ikusten hor, poza da. Pixka bat herrigintzatik sortu zen gure bertso eskola edo gure ekin bidea. Ez zen izen plazara salto egiteko asmoarekin. Euskal Herriko bertsolari txapelketan izena eman zenuen lehenbiziko emakume izan zinen. Historia gala dio. Nola gogoratzen duzu? Saio hura, egun hura, hasiera hura? Urduri, oso urduri, genuen egin genuen, ze oso gutxi ikasita joan ginen, batez be joan ginen Bertsozale elkarteak antolatzen zuen lehen txapelketa zelako, eta erabaki genuen Bizkaiko bertso eskola guztio parte hartu behar genuela, hori izan zen motiboa. Oso urduri eta genuen egin genuen, bai. Txaro da bera, Txaro Tomasenak Gibraltarko
itxasartea gurutzatu zuen iaz. Aurten erronka gehiago ere baditu, erronka berri batekin dator. Gurekin Txaro Tomasena, ongi etorri, Txaro. Eskerrik asko. Haze esperientzia, ez da? Gehiago ere badituzu, kontatuko ezkiguzunak, baina ura oso ondo gogoratzen duzu, ez da, Txaro? Hori ez inoiz ahaztuko? Inoiz. Ezke nire igeri aldetikan nire erronka hundina, nire lan hundina hua izan da. Eta gero, oin biziduna da merio hori, itxasu hori, oin potentea da, gelditzi zaizu barruan jasartuta betirako. Eta geroztik, beste erronkarik egin duzu, Txaro? Bueno, esan izuen, orduan asmatu nuela, eta esan nuen, bueno, ja, orain, Kanariaseko birla horiek, Lanzarote eta Fuerteventura, igeri lotu nahi ditut. Eta horrekin nabil, atzea eta aurrea, hasi nintzen, entrenatzailearekin hitz egin nuen, berak izan zian, bueno, ondo lanak, entrenamentuak ondo egiten banitu, kapaz, ahal nitzala hori egiteko, eta horrek abiltzatzea zaurrea. Eta hori preparatzen hasteko, aurten asko preparatu behartzean, munduko txapelketan egon naiz. Eta irabazi egin duzu, Txaro? Bai, han Persikoko golkoan, han ibili gehatxata horrean. Izan zara, baina zerbait gertatu da, importantea, ez da? Bai piztinan, bai igerilekuan, bai itxasoan, bai, lan politia egin dugu bai. 75 urterekin hasi zinen zu, esan ezagun serioski igeri egiten, ez da? Bai. Zergatik 75 urterekin? Bai, beitu, hemen dago nire laguna, publikoan dago, emakume bat, bilo kalkarrekin hasi ginen, getaro ez zarautza egiten, ez dakit Lurdez noiz izango zen, baina nik izango nituen 57 urte, zuk 12 gutxiago, eta esan genuen, guazen getaria zarautza egitea, eta bilo kalkarrekin txipi, moldatu ginen eta hau egin genuen. Eta arezkeroztik ja, itxasua gustatzen zaigu, eta orduan ja hasi ginen, pixka bat, leku batea juten, beste batea juten, baina momentu batean Donostian geundela, Paseo Berriko itxas zeharkale hori egiten ari nintzela, galdu egin nintzen bidian, eta nire senarra kriston disgustu hartu zuen, zuri jantzegoen, itxas ertzean da, ondartzan eta nik esan baina ezin da hola, ni itxasuan ibili behar baldin badet ikasi egin behar dut, gauzak tajuz egiten. Eta orduan hartu nuen entrenatzaile bat, eta orduan hasi nintzen, ja serioki, egiten lana hori, igeri lagena. Eta klar, konpetizioa asko laguntzen du, zu xuxen jartzeko eta gauza lanak txukun egiteko. Espaldin badituzu helburu importante batzuk, ezea jarri behartzean bezala aurreratzeko, ezta? Eta ni ez banitzen hasi orduan serioki, Gibraltarreko itxasertzea, zerkaldea, ez da pentsatu, ez nuen egingo.